Hezkuntza, herri baten ezagutzak, baloreak eta ohiturak transmititzen dituen bi norabideko gizarte prozesua da. Norbanakoaren sozializaziorako, kontzientziazio kulturalerako ezinbesteko zutabe dugu gaur egun. Hezkuntzak izan ere, bere biziko garrantzia du gizarte baten antolaketan. Merkatuen krisi globala aitzakia hartuta, 2009 urtetik aurrera, Eusko Jaurlaritza murrizketak aplikatzen hasten da. Bai hezkuntzan eta baita osasungintzan ere. Murrizketak duela 7-8 urte hasi ziren, bai Partidu Sozialistak, bai Eusko Alderdi Jeltzaleak, bai Alderdi Popularraren laguntza kasu askotan, hezkuntzak eta bereziki hezkuntza publikoak murrizketa gogorra jasan izan ditu azken 7-8 urtetan. Sindikatuok modu kritiko, edo oso kritikoan, baina modu konstruktibo batean, modu eraikitzaile batean, gure ekarpenak eta egiten saiatu gara. Elkarlanerako deiak behin eta berri luzatu ditugu bai legebiltzarrean, bai iritzi artikulotan, bai aukera izan dugun bakoitzean, ez? Baina momentu bat iritsi da, non administrazio honekin eta gobernu honekin hezkuntzak jasaten duen atzera bide horri buelta emateko beste aukerarik ikusi ez dugun, ez? Lako ikastetxean tutorea naiz, eta topatzen duan arazo nagusienetako bat da, daukadan ikasle kopurua, eta lan hori tutoretza lan egiteko daukadan ordu kopurua ere bai. 25 ikasle ditut, tutelatu, eta ordu bete esleitzen zait, ikasle horiek dituzten beharrak behatzeko eta nolabait asetzeko. Argi dago, ez dela nahikoa, eta denbora horrekin ezin dut nire lana behar bezala egin. Ikastetxean delegaritzak ez ditu ordezkatzen 5. egunera arte baja horiek. Orduan, orain maiatzaren amaieraldean gaude eta zenbaketa egin dugu Lakuako ikastetxean, eta 100 jardunaldi izan ditugu irakasgai horietako irakaslerik gabe. Orduan, horrek zer suposatzen duena, bai ikastetxeari kalte egiten diola, ikasleek geroz eta materia gutxiago jasotzen dutela, eta bestaldetik ordezkoak ez dituztela jartzen, beraz ez da behar bezala hornitzen ikastetxea, giza baliabideen alorrean. Gaixotzea zigortuta dago nolabait. Gaixotzen garenean, lehenengo baja baldin bada, lehenengo 3 egunetan 150ko soldata. Soldatan 150 jasotzen dugu. Lehenengo 3 egunetan. Bigarren baja baldin bada, 140 jasotzen dugu. Ondorioa zen da, jendea hurbiltzen da lantokira, gaixorik. Horrela, lan egitea. Ez dira baldintzarik onenak, gainera daukagun arazoa kutsatzeko eta ikastetxeko girea okertzeko. Orduan pentsatzen dugu eta eskatzen duguna da gaixotzeko eskubidea izatea. Oso ehuneko handi batean ikastetxeetako langilegoa ez egonkorra da. Horrek zer esan nahi du? Horrek esan nahi du ez daukala jarraikotasunik zentroan. Eta horrek ikastetxe batetako bizitzan eragin zuzena dauka. Alde batetikan irakaslegoaren arteko harremana ez da sendotzen. Orduan, gehiengoak badaki hurrengo urtean ez dela ikastetxe horretan egongo, beraz harreman estu hori ez da ematen, ez? Eta bestaldetik horrek eragina izaten du ikastetxearen proiektuan. Azken batean, sendotasun horrek ematen digu beste aukera batzuk, beste proiektu batzuk planteatzeko orduan, beste implikazio maila bat ere irakaslegoaren partetik, eta abar eta abar. Konfrontazio bidea jorratzea erabaki genuen 3 sindikatuok, eta konfrontazio fase horretan gutxieneko adostasun batzuekin aurrera egin dugu, poliki-poliki sendotu diren adostasunak izan dira, langilegoak erantzun potentea eman du, familiek ere greba eta mobilizazio guztiekiko atxikimendua agertu dute, eta hona iritsita jasan izan ditugun
murrizketa horiek guztiei buelta ematen saiatzen ari gara, ez? Besteak beste, ratio gehikuntzaren ondorioz sortutako baliabide gutxitze hori, ordezkapenak ez betetzea, erosalmenaren galera, erretiroaren kontua eta beste kontu zerrenda luze bat, ez? Baina batez ere laburbilduta daiteke hezkuntzak izan duen inbertsio murrizketan eta bereziki hezkuntza publikoak izan duen murrizketa horri buelta ematen saiatuko gara. Sindikatuetatik nahiko valorazio positiboa egiten dugu. Jarraipen maila oso altua izan da, zenbakitan sartzea ez zaigu interesatzen askori, porque azkenean borroka batean sartzen gara, administrazioak zenbaki bat esaten dugu, beste bat. Baina niretzat azpimarragarriena hori da, jarraipen maila altua izan dela, bai martxoko lehen greba hortan, eta bigarren eta hirugarren greba horietan, maiatzak 16 eta maiatzak 23ko hortan, jarraipen tasa antzekoa izan da. Zentzu hortan bai azpimarratuko nituzkela bizpahiru elementu, ezta? Alde batetik, greba dinamika honi begirako aurrelanketari dagokionean, asamblea pila bat egin ditugu hainbat ikastetxetan, eta asamblea horietan aportazio ikaragarriak jaso ditugu. Oso aberasgarriak izan dira, eta nik horri garrantzia emango nioke. Eta era berean azpimarratuko nituzke, asamblea horietan atera diren 3 aldagai nagusienak, ezta? Alde batetik, batasun sindikalaren eskaerarena, langileak hori eskatzen du. Bigarrenik, greba egun bakar batek ez duela ezer konponduko, dirua oparitzea dela eta dinamika hontan sakontzen jarraitu beharra daukagula. Eta azkenengoa, litzateke greba dinamika horretaz gain beste karril bat martxan jartzearena. Borroka ikastetxez ikastetxe eta eguneroko jardura hortan nolabait desobedientziariketak edo borroka asteak antolatze eta bar, baina ez duela bakarrik balio ibilbide bakar horrek. Printzipioz eskatzen duguna da administrazioak negoziatzeko joera edukitzea, benetako negoziazioa, mai negoziatzaileak gure aldarrikapenekin edo gure aldarrikapenei buruzko benetako edukiekin irekitzea, eta horrela ez bada, irailetik hurrengo ikasturtera begira mobilizazioekin jarraitzea. Murrizketen guzpil zoroaren erdian, gainera, Espainiar estatuan hezkuntzarako enegarren legea onartzen da. 2013an, PP alderdiak inorekin adostu gabeko Lomce legea ezartzen du Espainiar estatu osorako. Lomce legearen aurrean, Eusko Jaurlaritzak heziberri legea aurkezten du Euskal Autonomia Erkidegorako, Cristina Uriarteren eskutik. Lomceren prozedura eta helburu berdinak ditu. Lomcek ezartzen dituen ebaluazio eta proba berdinak aplikatzen dira hemen ere. Eskoletan lortu diren emaitzak publiko egingo dira. Merkatua asetzeko konpetentziak lehenesten dira, hiritar kritikoak hezteko helburuaren gainetik. Eta testuinguru honetan, ailegatzen gara 2016-2017 ikasturte bukaeran. DBH-ko 4. mailan egina izan diren errebalidaren aurreko proba pilotoetara. Eta proba piloto horien aurreko planto dinamiketara. Maiatzaren 17an, Unamunon errebalida tokatu zitzaigun. Lako institutuan DBH 4. mailako ikasle bat berak ez du hartu parte. Denekin dute planto. Lanketa bat egin dute. Gu batez ere lehen hezkuntzan ikusi izan da, Gasteizen ikastola publikoetan ez da azterketarik apenas ez da egin, plantoa izan da oso orokorra, eta hori polita izan da, Erabaki genuen ez genuela inposaketa gehiagorik onartuko. Orduan, merkatuen interesak defendatzen dituen hezkuntza honi planto egitea, planto eginez, bai. Ja, ez irakasle ikuspegitik, bastik eta modu pertsonalean ere, hori baloratu behar da. Beraientzako suposatzen duenagaitik, eta etorkizunera begira ere jarrera horrek erakusten duenagaitik. Hasieratik, kriston misterioa zegoen gai honien inguruan, ez irakasleak, ez ikasleok genekien ea egingo genuen ala ez. Arazoa ikusten dugu, ez oin egiten haien azterketa hauetan, ez dakatela inolako balorerik, baizik eta lege beran agertzen den errebalida kutsu hori, batez ere, DBH-ko 4. egiten den azterketa horretan. Gaur egun ematen ditugun urratsak etorkizunerako oinarria dira.